Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Jesucristo gure jaunaren grazia, eta Jainko Aitaren maitasuna, eta Espiritu Santuaren batasuna, izan bedizu gurekin. Kristoren gorputzodol santuen festaburu dugu gaur, jaunaren agindua gogoratuz, egizue hau nire oroigarri. Jaunarengan pozten gara, bere maikide egin gaituelako eta pozik bildu gaituelako gaur ere, bere gorputza jatera eta gurtzera. Maila honetan parte hartzeak, behartsuak gugaratzea berekin du ezinbestez, horixe egingo dugu, gure otoitzean eta diru bilketan karitasen, beharrak gogoan izanez. Aita Santuaren bizitaldi apostolikoa gogoan dugu gaur Madrilen da, begirada altxatuz, eta beraren alde eta batasunaren alde otoitzean. Ospa dezagun pozik otordu santua, Jesukristoren oroigarria. Zenideok, aitor dizagun gure pekatuak, misterio santuak ospatzeko gai izan gaitezen. Jesus jauna, biozuratua salbatzera bidalia, erruki jauna. Jesus jauna, pekatari dei egitera etorria, Kristo erruki. Kristo erruki. Jesus jauna, guralde otoiz egiteko, aitaren eskuin aldean zaituguna, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guztiza altxua eta gure pekatu barkaturik eraman gaizala betiko bizira. Aleluia, aintza, aintza, aleluia, aintza, aintza, aleluia. Aintza zeruetan jangoikoari eta pakea lurrean haren gogoko gizakiei, hain ondi eta edez zaitugulako, gorazu, bereinkatu bazu, gorespen zuri, hauzpezagur eskerra zuri. Jainko jauna zeruko errege, jangoiko aita guztialduna, jauna seme bakar Jesukristo, Jainko jauna, jainkoaren bildotx, aitaren seme. Zuken zen duzu munduko pekatua, entzun. Zuken zen duzu munduko pekatua, entzun gure herria. Aitaren eskuinaldean jarri zaudezu, erruki jauna. Zu bakarri santua, zu bakarri jauna, zu bakarri goikoa Jesukristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren argitan, egin dezagun otoz. Oi Jainko, sakamentu harrigarri honetan zeure heriotzaren oroigarria utzi diguzu. Egizu, goretz dezagula fede biziz, zure gorputz odolen misterioa. Geuregan zure erospenaren ondorenak suma dizagun beti. Aitarekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta Arrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Deuteronomio liburutik. Moisesek honela mintzatu zitzaion Israel herriari. Gogoratu jaunak zure jangoikoak, basamortuan 40 urte hauetan eginarazi dizun bidea. Atsekabetu egin zaitu eta probatu.
zure barno asmoak ezagutu eta zuk beraren aginduak beteko zenituen ala ez jakiteko. Behar gorrian jarri zituen, gosea pasarazi eta mana eman zituen jaten. Ez zuk eta ez zure gurasoak ezagutzen ez zenuten janaria. Zure jakinarazteko gizakia ez dela ogiz bakarrik bizi, baizik eta jaunaren ahotik ateratzen den hitz guztitik bizi dela. Ez ahaztu jauna zure jangoikoa. Berak atera zaitu Egiptotik, esklabotza lurraldetik. Berak eman zaigu suge pozoiztuz eta eskorpioiz betetako basamortu handi eta ikaragarrian barrena. Uri gabeko eremu elkor horretan barrena. Berak atera du sukarritik ura eta edaten eman dizu. Berak eman dizu jaten basamortuan zure gurasoek ezagutu ez zuten mana. Jaunak esana, San Paulo apostoluak Korintoarrei egindako lehenengo gutunetik. Senideok, jainkoa bedeinkatu zartzen dugun eskerronezko kalizak ez algaitu Kristorekin bat egitenaren odolean, eta zatitzen dugun ogiak ez algaitu Kristorekin bat egitenaren gorputzean, ogia bat denez guztiok gorputz bat gera, ogi bakarretik hartzen baitugu denok. Jaunak esana? Jauna zurekin Jesucristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, ni naiz zerutik jaitsia den ogi bizia. Ogi, honetatik jaten duena betiko biziko da. Eta nik emango dudan ogia nire haragia da, mundua bizi dadin emana. Juduak eztabaidan ari ziren beren artean, nola eman diezaguke honek bere haragia jaten? Jesusek esan zien, egiaz diotsuet, gizonaren semearen haragia jaten eta haren odola edaten ez baduzue, ez duzue bizirik izango zeuengan. Nire haragia jaten eta nire odola edaten duenak betiko bizia du, eta nik piztuko dut azken egunean. Zeren nire haragia egiazko janari baita eta nire odola egiazko edari. Nire haragia jaten eta nire odola edaten duena nigan dago eta ni harengan. Bizia den aitak bidali nau eta ni aitari esker bizi naiz.
Era berean, ni jaten hauena, niri esker biziko da. Hau da, zerutik jaitsia den ogia. Ez da zuen gurasoek jan zutena bezalakoa, haiek hil egin baiziren. Ogi honetatik jaten duena, betiko biziko da. Jaunak esana. Gaur, Corpus Christi festaburua ospatzen dugu. Gure fedeko jai handietako bat. Eukaristia ospatzen dugu. Jesusek eman digun oparirik handiena. Bihotzetik egindako oparia. Eukaristian, Jesusek ez digu soilik bere maitasuna gogoratzen, baizik eta gurekin geratzen da. Etaren presentzia erreal hori da, hain zuzen ere gaur ospatzen duguna. Ogia eta ardoa haren gorputz eta odol bihurtzen direla esaten dugunean. Ez gara ari simbolo polit batez edo metafora utz batez. Errealitate sakon bati buruz ari gara. Jesusen beraren nahiaren eta hitzen ondorio dena. Hau da nire gorputza, hau da nire odola. Berak hala geratu nahi izan zuen gure artean. Apezak konsagraziozko hitzak esaten dituen bakoitzean, ogia eta ardoa, itxura bera mantenduz, benetan haren presentzia bizian bihurtzen dira. Bera da bere burua ematen diguna, bera da bizia ematen diguna. Eta hemen, ulertu behar dugu Jesusek esan zigun hitz sakon hau. Nire haragia jaten duenak eta nire odola edaten duenak betiko bizia du. Konturatu, ez du esaten izango duela, baizik eta badaukala, orain bertan. Kumulgatzen duenak ez du soilik etorkizunean betiko bizia izango, jada orain badauka, Kristo bera jasotzen duelako, betiko bizitzaren iturria dena. Eta jaunak bere gorputza eta odola ematen dizkigunean ez gaitu berdin uzten. Barrutik eraldatzen gaitu, bere bizitza ematen digu eta jainkoren moduan maitatzeko gai egiten gaitu. Ez bakarrik gizakeren moduan, baizik eta maitasun jainkotiar batekin. Eta bera da gaur gure kaleetara prozesioan ateratzen duguna. Ez ideia bat, ez oroitzapen bat, baizik eta Jesus bera. Kustodian eramaten dugu ura adoratzeko, gure fedea publikoki aitortzeko, eta gure herriari esateko hemen dagoela, gurekin dabilela eta gure bizitza bedeinkatu nahi duela. Ezka dezaiogun gaur jaunari gure herria bedeinka dezala, gaiz guztietatik libra gaitzala, eta guregan fede sakonagoa piztu dezala. Gaurko Corpus Christi jaiak sendotu dezala gure fedea, haren presentzia, Eukaristian eta gure herrikide guztiena ere. Sinisten dut jainko ital guztiuna zer lurren egilea. Sinisten dut haren seme bakarra Jesukristo gure jauna, Espiritu Santoren egite sortu, eta Maria Virginia gandik jaiotzena. Pontzio Pilatoren menpean nekaldua, gurutzean zatua, hila eta obiratua izan zena, infernetara jaitsi eta erugarren egunean, hilen artetik piztu zena, zeroetara igo eta jainko ital guztidunaren eskuinaldean jarri dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena. Sinisten
sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santuen kartasuna, pekatuen barkamena, harageren piztuera eta betiko bizia. Amen. Gizaki guztiak salbatzen dituen Paskua berrituko dugun mai santua prestatu baino lehen, zuzen diezazkiogun Jainko Aitari gure otoitzak entzungo gaituela uste osoz sinetxiz. Gotzainek eta paizek bat egin dezatela Jaunarekin, Eukaristian buru egiten dutenean herri osoa ikus dezan horregan, bere izenean bildu dituen Kristoren irudi bizia. Eska dezaiogun Jaunari, Kristau guztiok Eliza bakarraren batasunean Eukaristia ospatuko dugun eguna iritsi dadin. Gizaki guztiek munduaren alde batetik besteraino Kristoen gorputz odolen oparia eskain dezaten. Eska dezaiogun Jaunari, Hilzorian dauden fededunek mundu hau bakean utz dezaten, eta Jaunaren promesak itxaronez eta Kristoren gorputzak sendotuta zorionaren eta biziaren erreinoa iritsi daitezen. Eska dezaiogun Jaunari, Jaunak fedean eta maitasunean sendo gaitzan, espiritu eta egiaz gurtu dezagun Eukaristia sakramentuan egiaz presente egiten den Kristo Jauna. Eska dezaiogun Jaunari, Jainko Jauna, entzun gure otoitzak eta piztu gugan zuganako gogoa, zeu baitzara on guzien iturria. Egizu Kristoren gorputz odol santuekin sendotuta aurrera egin diezagula zeruko mailarako bidean. Han santu guziekin batean bildu arte. Jesu Kristo gure Jaunaren bitartez. Senideok, egin dezagun otoez guztio batean, Eliza osoaren oparia Jainkoari eskaintzekoan.
Emaiozu honez zeure elizari jauna, batasunaren eta pakearen doaina, horien adierazgarri mistikoa baita ekarri dizugu eskaintza hau. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zurekin. Gora bihotza. Eskerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak ematea, jauna eta guzti zantu, jainkoa guztidun betiereko horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera dugu egiazko eta betiko apaiz, behin betiko sakrifizio berria eratu nahirik, bere burua eskaini zizun opari salbagarri eta guri agindu zigun, opari hau beraren oroigarri eskaintzeko. Horrela, guretzat eskainitako gorputza jatean, indarrez betetzen gara, eta guretzat isuritako odola edatean, geure pekatuetatik garbitzen. Horregatik, aingeru eta goi aingeruekin, ahalmen nagusitza eta zeruko talde guziekin, zure aintzari gorazarre hau, beti eta beti abesten diogu. Santua zera, hangoiko gure amorrena, zerutan urrak horrezen dute, horrezen zure aldena. Osan azturi zeru horieka, osanaka Bedeikatua orainka beti gure gana datorrena. Osanna zuri zeru horietan, osanaka orainera. Bedeikatua orainka beti gure gana datorrena. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egizazu bada santu giardo hauek zeure espiritua izuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz guruzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikasleei eman zien ezanez. Arzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza bata zuen zat emango dena. Era berean afarondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien ezanez. Arzazue eta edan guzio kontatik, hau nire dolaren kaliza data. Itun berri eta betikoaren odola, zuen zat eta azkoren zat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa.
Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztura gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaitzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbizari onartu getuzulako. Eta palki eskatzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gezala. Izan gogoan jauna, mundu guztian zabalduri dagoen zeure eliza, eramazu maitasun osora, Leon Gurita Santuarekin, Florentzio gure gozenarekin, eta lez gizon guztekin batean. Era berean, izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Arizazu zeure arpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren gu guztio betiko bizia iriz dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Duatxorekin, haren senar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure erizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honenka, zuri gaita, jangoiko alguzti dut horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta maitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak agindu tarakutxiari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure lana, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzua, eurontako logia, barkatu gure zorra, guk ere gure zorrei, barkatzen diegu dezero. Ez aizazu txiketan ginan erortzen, baina atera gaizazu gaitzekin. Atera gaizazu jauna gaizu zihetatik, emaguzu pakea gure gunotan. Zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen, eta eskualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zain gaudera. Jesu Kristo gure jauna, zuk ezana da apostoluei, pakea hautzen dizuen dure pakea ematen, begira zeure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaio zu elizari pakea mamatazuna, erregi bizi baizara gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea betizuekin, emaio zue pakea elkarri. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotxa, zuk entzen duzu munduko pekatua, emaiozu bakea.
Hona hemen jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatuak entzen duena, zoriontsuak jaunaren maira dituak. Jauna, ez naiz zineuzu niretzean sartzeko, baina ezazuetz bat eta zendatuko naiz.
Egin dezagun otoez. Emaguzu jauna, orain hartu ditugun zure gorputz eta odol baliotsuez aurreratu diguzuna. Zure jainkotasunaren betiereko gozotasunaz ase gaitezen. Errege bizi baizara gizaldi eta gizaldietan. Orain, prozesioan eramango dugu, sakamentu santua. Kantu gorapenen bidez, Eukaristiaren dagoen Kristori guri atxikimendua publikoki adieraziz. Ikasle jarraitzen eta laguntzen zioten moduan, berarengana gerturatzen zen hainbeste jendek bezala. Eukaristiako ogia dugu bideko janari, aitarenganako mundu honetako erromesaldian gure urratsak zendotzen dituen janaria. Basamortuko mana bezala, Eliasek jan zuen ogia bezala, Kristok ugaritu zituen ogi eta arraina bezala, jarraitzen dion jendearen gozea azetzen duen janaria da, bere gorputza da. Jarrai ezaiogun begirunez eta barne pozez. El palio, los estandartes y la cadena.